Kaixo guztioi, gu Gero Axular dantza taldea gara eta Donostiatik gatoz. Badakigu zelako gura usteak eragiten dizkigun Santo Tomas egunean, Olentzeron edo baserritarrez jantzi behar geranean buruko zapia ondo jartzea. Horregatik, bideo hau prestatu dugu buruko zapia nola jartzen den erakusteko eta eror ez dadin. Mesedez, bideo ikusten duzuenean, elkarbanatu zuen lagun eta familiarekin denek arazo honi aurre egin dezaten. Gurekin kontaktuan jarri nahi izanez gero, gure web orria eta e-maila hemen uzten dizuegu. Mi esker! Gaur, Donostiako artestilista zila epaindegira etorri gara. Clara, gerorekin urte asko zelkarlanean ibili den hila apaintzailea da. Buruko zapia jartzeko hainbat modu erakutsiko dizkizuegu eduki daitezkeen arazo ezberdinak konponbidea aurkituz. Ez dago zapia jartzeko modu bakarra. Guk erabiltzen dugun erakutsiko dizuegu, baina aukera gehiago daude. Oinarrizko teknika estilo guztietarako baliagarria da. Clarari bere ezagutza gurekin partekatzea eskertu nahi diogu, egoera hauetan jazteko era hobetzen laguntzen baitigu. Oso garrantzitsua da kalitatezko materiala. Honako hau da erabiliko dugun materiala. Hor txikiko oie eskuila, gomina gogorra, gantxodun goma, moinarentzako sare fina, horkilak eta kako arruntak eta kateko erratzak. Ile guztia pixka bat guztin motetxe izan ezik. Ondo orraztu. Nahiko gomina jarri hile guztian mototxean izan ezik. Ondo orraztu. Mototx gogor eta tirantea egin gantxodun gomarekin, gantxa gomaren erdialdean sartuz.
Moñoa egin sarea erabiliz. Kakoak gurutzatuta aurretik atzera jarri. Hau oso garrantzitsua da, atzetik aurrera jartzen badira, erori baita itezke. Zapia buru orlatz baten bidez zeutxi. Honetarako, lehendabizi orlatza zapian sartu behar da. Gero, kakoekin egindako gurutzetako aurreko aldetik ile pixka bat eutxi behar da, eta azkenik, berriro azpitik atera behar da orlatza. Horrela, zapia utxita geratuko da eta ez da iristatuko. Zapia handia, belarriak estaliz. Garondoan korapilo bat egin, zapiaren alboak igo eta punta albo batean jarri.